Gaur bildu gara hemen San Fermin 365 zentroan, izan ere denuntziatu nahi dugu monokultibo bat dagoela San Ferminen inguruan eta salatu nahi dugu Iruña eta Hiria geroz eta gehiago saltzen ari dela turismo bezala, reklamu bezala San Ferminak, ez? Hau du ez da berria, daramate urteak egiten eta erakartzen ari duena da ikusten ari duguna eta auzokidok bizitzen ari dugun egunerokotasuna dela kexa pila eta bernen monokultiboa eta kriston gatazka behizilagunen arteko gatazkak auzoan, ez? Kexa gehien bat soinuen aldeko kexak, ziginkeriaren aldeko kexak eta geroz eta masifikazio gehiago gure auzoan. Uste dugu hau datorrela gehien bat badagoen estrategia eta hiri eredu baten inguruan, zeinetan alde zaharra da juerga botatzeko espazio huts bat, eta gaina udaletxeak fomentatzen du instituzio ezberdinekin batera, eta ezin dugu ahaztu lobby turistikoen eta lobby hosteleroen presiopean, baina horrelako kanpainak. Honen aurrean, alde batetik hau bakarrik ez da hasiko gara mobilizazioekin, hurrengo eskalerika deitutako egun bakoitzean egingo dugu bestelako ekintza bat, hurrengoa izango da ekainaren 6an, ja iragarriko dizuegu non eta zer izango den. Eta, salatu eta helburu izango dela salatzea hori. Bai, instituzioen konplizeak diren, baina lobby turistiko eta lobby hosteleroen pean dagoen instituzioei hastea fitxak mugitzen eta hastea saltzen hainbeste Iruña marka, juerga marka bat bezala. ¡Eta